Garai da antzinako enpresa bat, ondo bidean datorren urtean 160 urteak ospatuko ditugu. Eta ikusi duguna urte hauetan da, edo gure ardura behintzat izan da ingurugiroarekiko errespetu hori adieraztea. Batez ere kontutan izanik, garela enpresa bat herrigunean gaudena kokatuak, ez? Orduan, hori dela eta, hain dela 10 urte emasean zertifikatu ginean, azken urteetan ISO 14000 batean ere zertifikatuta gare, eta usten dugu garatzen jarraitzeko modu bat dela ekonomia zirkularraren ekarpenetan sakontzea. Gure idea eta gure ardura da jorratzea hildo horietan. Fabrikatzen dugun letoia bera metal erreferentea da berrerabilpanean. Behin da berriz erabili aldugu bere ezaugarriak galdu gabe. Hori dela eta guretzat oso garrantzitsua da gure prozesuko merma guztia eta baita gure bezeroena ere errekuperatzea gure fundizioan lehen gai bezala erabiltzeko. Formazioak erakutsi duguna da zirkularitatea gure enpresan garai guztian erabili aldugun, aplikatu aldugun kontzeptu badala. Enpresa guztiko departamentuetan indikadorea objektiboak erabili ditzakegu efizientziak neurtzeko.